Juan Mari Beltran musikariaren azken ikuskizuna eskainiko dizuegu jarraian. Ez galdu txalaparta, dantza, poesia eta ikusentzunezkoak ezin hobeki uztartzen dituen azken lana. Txakun, txan, txakun. Juan Mari Beltranek azken urtetan burutu duen beste proiektu baten baitako ikuskizuna da. Hain zuzen, txalaparta disko liburua oinarri duena. Donostiako Lugaritz kulturetxean urtarrilaren 23an eskainitako emanaldia. Zuzenekoa, indartsua eta ederra. Txalaparta momentuko gauza bada, zuzenekoa da. Hau gertatu zen. Baina momentuan gertatzen dena eta beti, arrek esaten zuen bezala, iturri zarra baina ur berrila. Joera zarra baina joaldi berrila. Hori adierazteko zuzenekoa behartzun. Eta hau da, txakun, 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 txan, txakun. Txakun, txakun, txan, txakun, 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 txak, txak, txakun, txak, txakun, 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 txak, txakun, txakun, txak, txakun, kun, txak, txak, txakun, kun, txakun, txak, txakun, txak, txak, txakun, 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 txak, Txalapartak erakusi zigun musika ulertzeko beste modu bat. Guk egin behar degula. Hor dagoena guk antolatu behar degula. Herri musika bakarrik existitzen da ematen den momentuan. Txalaparta hori da. Txalaparta bakarrik existitzen da ematen ari den momentu hortan. Interprete da sortzaile, berak osatu behar du. Eta gero, txalapartakin hasita gero, txalapartarie egin eta gero, txalapartarie izan eta gero, ni bestelako txistulari naiz, bestelako klarinete jole naiz, bestelako musikari naiz. Txalaparta zeo zer balin bada, hotsa da. Eta hotsaren ingurua eta giro egokiena iluntasuna da. Txakun, txakun, txan, txakun, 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 txan, txakun, txakun, txan, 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 txakun, txakun, txan, txakun, txakun, txan, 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 txakun, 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 txan, txan, txakun, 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 txan, tukutun, txakun, txan, txan, txakun, txakun, txan, txan, tukutun, txakun, tukutun, txakun, txa, txa, tukutun, txakun, txa, tukutun, txa, txa, txakun, txa, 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 txakun, tukutun, txa, txa, txakun, tukutun, txa, txa, txakun, txa, txakun, txa, txakun, txakun, txan, txakun, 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 txan, txakun, txa, txan, txakun, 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 txan, txa, txakun, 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 txan, txakun, txakun, txakun. Oinarrizko taldea, lau txalapartari gera, Ander Barrenetxea, Isiar Jauregi eta Aitor Beltran. Hiruak, nerekin Hernaniko txalaparta eskolan haitutakoak, eta ikasle izatetik kideak izatea pasatu direnak. Eta dantzan Jon Maia eta Manesa Castaño. Hoi da, hemen haituko geanak. Gaur Jon eta Manesak sorginetan emanaldia dutela, kasualidadez. Beraien kukai taldeko beste bi haituko die beraien partez. Eta Jon Perez eta Nagore. Eta gero, guk ere, gutako batek fallatzen duenean edo, Lara Mitxelen aritzen da gurekin. Baina, oinarrizkoena da, lau txalapartari eta bi dantzari.
nahiz eta zarra izan, gure erabilera gaurkoa da. Eta txalapartaren kasuan gainera, bentaja handia daukaguz eta tresna honek aukera ematen digu gurea egiteko. Jaso genuen ura, joera zar ue, oso joera sortzailea da, librea da. Librea izateak ez du esan nahi nik dezuna egin dezakezula, berea egin behar dezu. Baina egia da aukera paregabe izan dela gaurko emanaldi bat osatzeko eta sortzeko. Ikuskizuna zea da, erabat loturik dago beste proiektu zabalago batekin. Txalaparta proiektua, liburu hori, ja 8 urte esan ziatela martxan jarri behar nula, nik aurretikan zeo zerria egina neukan, baina informazio guzti hori kontatu behar zela eta nik kontatu nezakela, eta nik nire buru ere ala ikusten nun lan asko zela, baina eta 8 urte hasi nintzela liburu horrekin, hasieran lasai, hasi eta utzi eta berriz hartu eta utzi, baina ja badira 2 urte epea jarri zitzaiola horri, noizko. Hortan jarri ginenean, 3 urteia, epea jarri zitzaiola, 2008-rako hasieran, gero 2009-ako, eta hola suertatu da. Eta hortan martxan jarrita, txalapartaren historia, aurre historia, 1960 hamarkada arteko joerak eta nola, informazio guzti hori, nun jotzen zen, noiz jotzen zen, gero aro berria nola suertatu zen, momentu magiko hue. Berriz ere, txalaparta, entzuten hasi zela, gainera ez bere inguru natural hortan, ordura arteko inguru natural hortan, baizik eta baserritar inguru hortatik kaletar ingurura pasatu zela. Eta jole berrien artean zenbait jende musikan ahitutakoa, beste musiketan ahitutakoak, eta hori guzti kontatu behar zela, eta nolako aldaketak jotzeko eratan, nolako aldaketak ritmo repertoriotan da, guzti horretako behar genuela euskarri, hots euskarri bat, ez? Eta, zede bat jarriko diogu horri. Bereziki erritmo repertorioa aurreko hautzi gabe zabaldu da, aurrekoan oinarrituta garapen bat importante bat eman da, 40 eta piko urtetan. Gero zer esanik ez, funtzio musikalak aro berri honetan txalaparta bere izaera galdu gabe hasten da ere kantatzen. Lehen ere kantatzen zuen zerbait, Zuaznabartarrek esaten zuten beraien hots zarrarrek 17 hots ezberdinak emate zitula. Guk hori nolabait erabiltzen hasi gera, osatzen esaldi batzuk, baina beti hori bai gordeta beraien oinarrizkoena, hau da, alternantzia, bien artean, 3 artean, edo 4 artean, baina alternantzian jotzea, bat ez da osoa, bat ez da ezer, bestea ez badago, bien artekoa dela, eta gero beti interpretatzerakoan beti sormena hor dagoela. Ez da laitxia ezer. Hemen di joango gera, nola hori mantenduz. Hori zedearen bitartez lortzen da. Gero, liburu aurrea zijoala eta begia da, garai hauetan irudirik gabe, guantxenare hori egea, ez? Irudiak hartzen. Irudia behar genuela, horri esaten den guzti hori, nola jotzen zuten, nola hartzen zuten, nola mugitzen ziren, ingurua nolakoa zen,
Eta gero nolako izan dira, nolako eszenatokiak, nolako txalaparta motak fisikoki ere, nolak osatzen diren txalaparta guzti horretarako irudia beharrezkoa zela eta DVD ere hor dago. Uso xuria erraz, norat joaiten ziren zu. Izatez, poesia ez da berria, poesia ere zarra da, baina tradizioz ez da askotan uztartu txalapartarekin. Eta esatet askotan zer, eta badira urte asko, aro berri hasiera hartan, 1960 hamarkadan, Usurbilgo Artzetarren etxe hartan, egin genituen halako saio batzuk, nun uztartzen genuen poesia eta txalaparta. Baita ere txistua gogoratzen dut. Baina, kasu honetan, nik uste dut beste disiplina batzuekin batera, irudiarena oso importante izan da guretzat, nolabait inguru egoki bat sortzeko, gure joaldiekin batera, giro bat sortzeko, kokatzeko, zenbait momentutan zer ari dira horiek lau harrikozkorrekin. Kokatzeko aur horiek jolasten nahi diela urrazpilan. Edo momentu batzutan belaunaldi ezberdinak joaldi batean elkartu alizateko, hor ikusiko dugu irudietan Ramon Etxeberria, Perbetei Etxeberri baserriko Ramon Etxeberria zarra, gazte batekin jotzen nahi dela. Gazte hori Juan Mari Beltran zen, eta joaldi horrek jarraipena du zuzenean, eszenatokian, joaldi bera da. Non, Juan Mari Beltran Ramonen tokian du, behar da zarra, eta berarekin batera bere ikasle den bat, lankidea den bat, xiar, gazte, nerekin jotzen. Eta joaldi horrek jarraipena izango du Jose Anton Artzeren poesia ematen ari dela eta poesia horri azpiko erritmikoa jartzeko eta musikala jartzeko. Nik uste eta guzti hori importantea dela irudien bitartez lortzen da. Garai bateko bestelako iturak, ote jotzearena, kirikoketa, kinbilitan balan, niretzat denak txalaparta die, beste izen batekin, aldaerak dira. Oiartzungo bailaran, orain dela 50 urteko gazteaiek otaska hartu,
baserriaren pareten kontra kanpoaldean jarri, otaska lurretik altxatu, trabazak hartu, eta han hasten zila, ote jotzen, lan gogorra, ordu askotako lana, eta lanue musika inez jokua bihurtzen zutela, jolasa bihurtzen zutela, eta inguruari eskaintzen zietela gainea. Zeta lan hori urtarrian egiten da, otsailean egiten da. Temperaturagatik eta eguraldiagatik eta hobe egongo lirake barruan egiten, baina ez kanpokoek, ingurukoek entzun behar dute. Saroben, ote jotzen nahi die, eta bailara osoan hori entzuten, musikatzen bailara eta ingurua eta... Txalaparta inguruko historia hortan ez dugu aurkitzen dantzarik, dantza arrastorik. Saltoak, irrintziak eta lakoak, baina dantza ez. Baina egia da aspaldidanik guk ja dantzareko erabiltzen degula. Egoki iruditzen zaigu, jorratu dugu, funtzionatzen du, eta dantzarako ez da doinu beharrik, erritmoa behar da. Saio hau, jantzi nahi genuen. Nik hasieratik garbi neukan, dantzaren bitartez jantzi behar genuela, gure txalapartaldi hau, ez? Eta bestalde batetik esperientzia badugu, zenbait proiektuetan elkarrekin haitu geha, hori Jon Maiakin da. Eta nik jendea gonbidatuko nuke ikustea, eta bereziki aber zer sentitzen duen, ote jotzen nahi diela. Oinarrizko ritmo bat. Eta Jon Maiak kontradantza bat dantzaten hasiko da, horren gainen.
ekarri nahi izan dugu mundu hori honea. Eta oso gertua ikusten dugu gure txinbili txanbala hortatik. Eta emanaldian guk hartzen dugu beraie jarritako erritmoa. Eta beraie bukatzen nahi diela gu hasten geha hortan. Jarraitzen dugu, jarraipena ematen dugu Gabiria anaiek ematen duten joaldi horri. Eta, bueno, bestetan gainera izaten da, palankaz osatutako txalaparta hori altua egoten da, hemen eszenatoki honek baldintzatzen duela eta hola daude, baina bestela hori ere kanpaidorre izango balitz altua jartzen dugu eta hola ematen dugu. Eta beraien joaldia ez da bukatzen hor, baina hor daude, baina gu jarraitzen dugu zuzenean horiek hasitakoa. Nik uste, emanaldi borobila osatu dugula denon artean. Eta denon artean esaten dudanean, ez da ahaztu behar, Mireia Gabilondo. Bera izan baita, historia hau eszenifikazioan, eszenatokian jarri behar den momentuan nola jarri eta nola lotu guztia eta nola girotu eta bera izan da zuzendaria, bera izan da burua. Eta berarekin batera, irudietarako David Bernuez, irudien hortan arduraduna, eta gero Xabier Lozano, lortu du giro intimo hori, ilun, argitzal. Helburu zuzena, ez? Txalapartaren giro naturala iluna da. Guk dokumentazio zarrean, hor dokumento guzti goiek hartuta, beti bere inguruan agertu ezkeo, beti gauez agertuko da txalaparta. Argi gutxi, iluna, bai, sagardoa egiten nahi ziela, auzolaneko afari hori ospatzen nahi ziela, eta gauez eta eguna zabaldu arte, baina ez gehiago, eguna zabaldu arte eta ana ituko ziela txalaparta jota, irrintziak egin eta sagardoa edan da. Berdin, Oiartzungo bailaran edo Lesakaldean edo eskontza ospakizuna ziela eta toberak jotzerakoan beste aldaera nagusi hori gauez joko zuten. Egun argiz ez zien joango elizatarira tobera jotzea, ez. Gauez. Txalapartazio zer balin bada, hotsa da. Eta hotsaren ingurua eta giro egokiena iluntasuna da. Txalaparta niretzat oso importante izan da. Nik txalaparta ezagutu nuenean, ni ja musikaria nintzen. 7 urtetako Etxarri Arantzeko udaletxeko ganbara hartan zegoen akademia, musika akademia harta, jo nintzen da 7 urtekin hasi klarinetea eta txistua. 11 urtetako
musika bandan klanete jotzen, hasi nintzen, eta 11 urtetako ere txistu eta danbolina txistu taldean etxarri. 15 urte nituela, familia etxarretik Donostira, eta bueno, iritsi Donostira, eta txistuen bitartez sartu nintzen mundu hortan. Dantza taldeak, eta hortik talde ezberdinetatik pasata gero Argia taldean, handik gutxira Urbeltz etorri zen gure taldera Goizalditik, eta hasi zen historia berri hori, folklorea ulertzeko eta aro berri hori. Horratzean beti Oteiza, Zeilen, Eskola Baska de Arte sortutako hartan ez dokamairu ere koordinatua zegoen. Eta hortik, liburua irakurri ezkeo nola gertatzen den, hori, Larruker, pelotari, txalapartari, Zuaznabartarrak, eta hor hasten gu gurearekin, hau da, ezagutu eta ikasten hasi ginen. Baina txalaparta ikusi, entzun, ezagutu, eta musikariak ginen, baina beste musikariak. Gu ginen musikariak, baina proiektu itxien musikariak. Ze jo behar dugu? Hau. De repente, ze jo behar dugu eta jo behar dugu. Ze jo behar dugu. Ez da zer jo behar dugu, aizik eta jo behar dugu. Txalapartak erakusi zigun musika ulertzeko beste modu bat. Guk egin behar dugula. Hor dagoena guk antolatu behar dugula. Eta gauza antzekoa jo ditzazkegula, baina gauza bera jotzea ez. Gauza antzeko gauzak esatea eta errepikatzea, bai, baina modu berdinean esatea ez.